Azpazetik, Azpeitiko Karmelo Etxegarai ikastolari goiz bateko elkarlan bat egitea proposatu genien. Bertan, 4-5 urteko haurrei korpus desberdinak daudela eta denok gerara munduaren parte azaldu genien. Zer moduz? Badakizue zertarako garen? Batzuk bai eta beste batzuk ez. Azalduko? Bai. Oindana gutxi zer gai egon zari ikasten zuen? Gorputza. Gorputzeko atal ezberdinak, ez? Bai. Hale, eta zer gehiago? Baina ikus eta dastamena. Vale. Gu etorra gare arrasatetik, azaltzeko, da zera gorputz mota ezberdinak. Eta, zera pertsona batzuk ez daukiela zentzumena. Igual pertsona batek faltako ikusmena. Edo entzumena. Ados? Hasiko gare? Bai. Lehenengo pertsona. Aurkezte? Zango da? Hasi. Nire izena? M A I D E L. Nire izena? Maider da. Bai? Jarraituko? Bigarren pertsona aurkezte? Zango da? Naila naiz, estuetikoa naiz, eta bezinentzat ahazeten, eta hau egiten den egineka, eta betatzi urte. Maili bezala, gaur zure urteak, Bai. egu berdinekoek maili egin ditu 5. Zorionak, Maile? Eta nereak zenbat? Eta 37 urte egin ditu gaur. Ulertu dutzazu deneari? Bai. Hirugarren pertsona aurkezte? Ni Gorka naiz, Eibartik nator eta 35 urte dauzkat. Nire izena Maite da, ni Aretxabaletatik nator. Eta, askaten itxen dolan, Olatzekin, Maider, Gorka eta Nereakin. Eta 28 urte ditu. Bai? Eta ni naiz Olatz, dara izamen Azpeitiarra, eta euskatu 26 urte. Bai, eta zeinen amatxo? Juneren amatxo, ez da? June Cuadrado amatxo. Venga, hasiko gara? Venga. Hoi Maiderrek azalduko duzku bere esperientzia, bai? Maider txikia zanean, bere ama Sabelian zauenean, eta jaio zanean, eskerreko besoarekin eta eskerreko handarekin. Bai, ezin luzatu, guztiz. Eskerreko besoa eta eskerreko handa. Ez ez? Eta entzumen gabe. Bai? Orden Maiderrek ez dago entzuten. Nola komunikatzen zara biztu?
Berak pasitun, baditu, baina ez du entzuten. Bai, jarraituko? Eta... Nola hitz egiten duzu guztiekin? Zeinu hizkuntza. Horrela da zeinu hizkuntza. Gogorra hitz egiten dute hizkuntza da zeinu hizkuntza. Horrela. Orduan, Maiderrek ezin dago hitz egin, baina zeinu hizkuntzaren bidez komunikatzen da. Bai? Maiderrek ekarri da liburu bat, da hiztegi antzeko bat. Bai? Eta, Maiderrek ikasi dago komunikatzen liburu honi esker. Hemen, honi azalduko duzku. Maiderrek badaki zuek gorputza ikasi dozuela. Eta hemen agertzen da gorputza, ez? Eta gorputzeko atal ezberdinak. Eta zelan esaten da zeinuen bitartez. Adibidez, seguro ez behar jakin, a ber. Ze gorputzeko atal, gure ez behar jakin. Eta guk esango zeinu hizkuntzaren bidez. Hanka. Hanka. Hemen. Hanka. Horrela. Belauna. Sudurra. Sudurra. A ver, non da sudurra? Sudurra. Maiderrek erabiltzen da liburu hau, gauza ezberdinak ikasteko. Gero komunikatu ahal izateko gainontzekoekin. Bai? Eta guk bidean atzalde batek zeintzen dudan otara zaten. Zein hizkuntza ikasi? Zein hizkuntza ikasi. Hori da. Beraz, gure badako beste lankide bat, Jon ditzen dara eta Abarre gora da. Orduen, arazaten gazen guztiok, ganean aspatzen, hilean atzalde baten ikasten dugu zein hizkuntza, Maiderrekin komunikatu ahal izateko. Eta Jonekin, bale? Hor ikusten duzue, bebai agertzen direla zentzumenak. Baina, hau, zelan da zentzumena? Das. Dastamena. Dastamena. Da horrela. Ikusmena. Ikusmena. Ukimena. Mena. Hori da, dastamena esan dugu, Usaimena. Bai? Zer jarriko bidea? Oin ikusiko Upirritx eta Porrotxen bideo bat. Eta bertan ikusiko Maiderren hizkuntzan hitz egiten, bale? Ikusiko Upirritx eta Porrotxen abesti bat, baina bertan zeinu hizkuntzaren bidez komunikatzen die, bale? Ikusi ingo, A ber, ba. Ikusi nola hitz egiten ben hemen zeinu hizkuntzan, Upirritx eta Porrotxek hitz egiten ben kantu hau egoai, upego horrak baita ere, kantuek entendiu ditzaten eta datzen duko zuen bezala.
kantatzen, baina eskuekin kantatzeu. Ikusi zuten? Hori da, beak esateu, ama, hau da ama. Ama lur, ama lur. Ni jaio nintzenean, nire ama entzetan nengoen, esku hau eskera, neukan etxitza. Txoin ere, ulertu da? Eta gero, operatu zireten, eta horren lopetagarik, baina zeleak eta hori moztitako laguntzarrak bezinen moztu labanakin eta zarnetak. Bai, ulertu da? Jaiozanean, nerea jaiozan eskerriko eskuakin itxita. Baina, bueno, opera usotzien, eta onja dauko zabaldik, baina Esku horrek mugitu zeike, zabaldu zeike gaitzi. Ja, eta genditu galko eskua holaxe. baina baita ere gauza pila bat dituzu, ez? Autoretan guten den igeri lekula, igeri egiten, Zuek egutatzen digerita. Nerea jutea, ostegunero, Kristina egeritea. Hori da nerea? Ikusten duzue, a ber, jo ba. Naiz da besoa ezin ditu, bera juten da Kristina eta egin egeri. Eta gainera ere pilo bat itxen duzue, nerea? Zenbat? tontzi guerta, kontuta, hemendik, ara bat, gero guerta bi, hiru, Sortzen dago. lau eta zortzi nago. Jo, ni baino gehiago. Nerea, eta igual, zerradia daukuzunean eta laguntza eskatzen duzunean, mosteko, pentean manguzen dutzu? Bai, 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 Claro, garrantzitsua da. bai, ezin egan. Zuek laguntzen zari elkarri? Bata besteari, bai. Bai, botoiak lotzen, mandaleko botoiak, bai, Oso ondo. bai. Claro. Zerbait gehiago nere? Eh? Baten dugu galderaren bat nere bentzat. Bueno, jarraituko borduan? Bai. Gorka? Bai. Bueno, ni jaio nintzenean, gurasoak konturatu ziren ikusmena falta nuela. Ikusmena, zerrak ikusmena? A ber, Hori da, ez ikusten Gorka. Orduan, nire begiak bastoia da. Eta nola erabiltzen da bastoia, Gorka? Hau erabiltzen da horrela. Jakiteko, oztopo ere bat dut dagoen inguruan. Eta, badako zu estoporik horra horrean? Kalian da ebiltzeko, horrela erabiltzen dut. Gero, guk erabiltzen dugu irakurtzeko braille, hau da, punt. Ikusi duzuen, noiz baiten edo? Bai, guk ere idatzi genitu gure izenak braille. bai. Da, zer ez osaute da braille hizkuntza. Bai, idazkera da. Idazkera, zer dazke braille? Hori da. Daren puntitue. Eta orduen Gorkak ez dauku ikusmena, baina zer erabiltzen da irakurtzeko? Nola irakurtzeu Gorka? Puntituki pasatzeu behatza, puntitun gainetike, eta beak badaki ze letra da. Hori pixkez zaila da, Baina Gorkak ja ikasi du, Galdetu jozu? galdeu behar. Gorka? Galdera dauke esuretan. Hemen dabe, haue txikia nintzenean, ikasi nuen, braiz irakurtzen. Ez dagoela beste erabate. Beak ez du lagun uste,
ikusmenak egite deuna egiteko. Nola ezin du begirekin irakurri, irakurtzen du bere bihetzakin. Eskura ikuste. Bere begileek, badazke begileek, baina bere begileek ezin debe ikusi. Claro, ikasi du irakurtzen brailleraz. Orduan Gorkak ez dauka ikusmena, baina erabiltzen dago asko. Entzumena? Hori da, Eta entzumena. Eta entzumena. Askotan igual sartzen gara gela batera eta esaten da, ui, ze gela hundia. Eta da, entzuten dagoelako, soinua, modu berezia. Bideo dela baita ere. Gorkak ekarri dago beste bideo bat. Bai. A ber, Bai. Zerren arduradun zehaztu lanien, Gorka? Bueno, ni lanian arduratzen naiz kartoiak eta papelak errezentratzen. Ja. Bano behitezu. Lankide baten kurpilin aurkian bidez, joaten naiz, gero, ointzik ikusuko dute, bastoiak ematen naiz. Aire ikusten dugu. hori da, ikusten dugu Gorka da bilela, behin da berriz horman kolpiak ematen, bai? Tak, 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 holan ez da galtzen, bai? Hola beak badakin hundi dihuen. Ez da okertzen bidien. Eskut dauke reziklatzeko papela. Hori da. Uste hauen kontenedora. Ze kontenedora, ze koloreta dago kontenedora bota behar papela? Ze koloretakoa? Papera Papera? dugu, papera eta Hori da, ondo. Beitu, ia horma bukatu da. Eta oin erreferentzi bezala ez dauka horma, oin dauka amagoia. Eta amagoia jarraitzen dutza. Hori da. Ikusten duzuen bezala, amagoian gorputza bai desberdina da. Eta ezin da ibili gu bezala. Eta mugitzeko, leku batetik bestera mugitzeko, amagoiak erabiltzen da gurpildun aurkia. Eta nola Gorkak ja pareti ez daken, amagoian laguntzaz, ailakoa kontenedorea. Beituan ikutuko, eske batuta daude, hor. Papela reziklatze, be? Amagoian nola ezin duen aldi hau, kontenedora gora, zure batuta pasako zeizu, Aitatxokin da, matxokin da. Igual laguntzu jozue, baina gero ez zaiatzen gora. Eta gero aitatxo botatzeu ez, bilor hartie, initezute. Nik iteta aitatxokin. Claro, eta brazo etzan aiatzen, zuk igual poltza mango zu, eta gero aitatxo botaiko. Ba, menite be igual, bilen hartien jutei eta gero amagoia ez taliatzen, porque goien da hor reziklatzeko. Eta Gorka da, mutil altue, da orduan alia huitea. Bilen hartien elkar lagunduiez, gure laneko papel dana behaia reziklatzea. Behaia botatze kontenedorea. Baina, lagotan dutzu, Bueno. Zer gustatzen bat duitxeazko arratzaldetan, zer gustatzen bat Nik ere asko erabiltzen dut ordenagailua, eta ordenagailua, baina gartzen duen guztia hitz egiten du audio bidez, soinu bidez. Bartari ez du behar. Ikusteko ez dute ikusten. Orduan behar ordenadoriek esateio dana hitzen iteio. Idazten jutea eta hitzeiten jutea ordenadoria. Eta lehitutu gauza danak, idatzite ordenadoran, periodiku irakurri, gauza asko ditu ordenadoran. Zuko bakezu ordenadoria? Gauen bukatzeko, jarriko dugu baita ere zeinu hizkuntzan, Turutzi eta Porrotxok eta ITB kantu bat, bale? Hau da txalu jotzire, maidarentzako. Eta eskerrik asko da horrela.
Eta zuei eskerrik asko etortzeagatik, zuri erakusteagatik hori da. Eta guk ere ingo dugu eskerrik asko bezala, ez? Hori da. Nola da, eskerrik asko. Berriz biak borrotxek irabazite dudana. Horrela da, eskerrik asko. Eskerrik asko. Berri, zuen edo bai? Eskerrik asko. Hori da, eta txalue, gola. Iepa! Venga, ba, mila esker. Hori da. Pitu nola kalean zenuen, Ai, ez hori da, pitu Eskerrik asko. Zuei, Zeragatik. asko gustatu zaiu baiet? Bai. Oh.